Ez nuen espero hain interesgarria izatea eztabaida hau. Alderdi Popularrak bere zuzenketan, osoko zuzenketan, proposatzen du autobus linea bat, eta bere hitzartzean ez du autobus hitza aipatu. Hori batetik. Eta bestetik, haserre agertzen zaigu, eskerrak denok bozkatuko dugula alde, haserre agertzen zaizkigu PSE-ko eta EAJ-ko ordezkariak legez besteko bat ekarri dugulako Podemosek eta Bilduk beraiekin kontatu gabe. Igual historia osoa kontatzen badugu tren honen inguruan gertatzen ari dena, igual ulertzen dugu zergatik egin dugun hau. Zeren eta guk arauz besteko proposamen bat sartu genuen batzar nagusietan maiatzean, eta zuek handik 2 astetara sartu zenuten beste bat. Gai berdinaren gainean. Zuek biok. Puntu bat gehituta, noski, abiadura handiko trena sartuz. Esaten diguzu gu sartzen ari garela abiadura handiko trena. Zuek sartu dezue eztabaida honetan. Plataformak aldarrikatzen dituen gauzen gainetik. Begiratu zer sartu zenuten. Eta gero, eztabaidatu genuenean erdibidekoa, noski eztabaidatu behar da zuek aurkeztutako arauzbesteko proposamena, eta ez guk lehenago aurkeztutakoa, lortu genuen asko kostata abiadura handiko trenaren aipamena kentzea. Gero, ados jar zaitezte, San Jose Andereak esan digu elektrifikatuta dagoela Aranguren Karrantzak, eta zuk esan diguzu, Ipiñazar Andereak esan diguzu, lortu dituzula 2 milioi elektrifikatzeko linea bera. Beraz, ados jar zaitezte. Gu benetan, Madrilen egiten dituzuen proposamenen alde egongo gara interesgarriak iruditzen bazaizkigu, eta adibidez, Santander Bilbao linean lortu dituzuen enmienda partzialak aurrekontuetan interesgarriak egoki ikusten ditugu. Hori bai, ez ekarri duela 2 eguneko legezbestekoa, ze gertatu dena nahiko tristea izan da baita ere. Gu hasi ginen urriaren 2. astean hitz egiten talde guztiekin legezbesteko bat batera egiteko, Más País, Podemos, PSOE, PRC, Partido Regionalista de Cantabria, eta zuekin, eta zuek zer egin zenuten, zuen aldetik sartu legezbesteko bat. Hori egin zenuten. Eta erdibideko zuzenketan zer egin dezue, abiadura handiko trena berriz ere sartu. Eta orain ona etorri, esatera guk ezin dugula abiadura handiko trena hitz egin gai honetan. Irakurri erdibideko zuzenketaren 6. puntua. Abiadura handiko trena sartu dezue hor. Beraz, eskerrak denok alde bozkatuko dugula.